Emakumeen aurkako indarkeriak zurekin ez duela zerikusirik uste duzu? Zure jarrerak ez duela garrantzirik, bestek dutela aldatzeko beharra? Inplikatzen diren gizonak badira, haiekin ere zerikusia dutela uste dutenak. Eta matxismoa, euren bizitzatik ezabatzen saiatzen dira. Sistema sexu genero honetan gizonezkoek baitugu privilegio batzuk eta oso eroso, sentitzen gara horiekin. Orduan baita ere horretan hausnartzea eta ikustea berdintasunarekin denok irabazten dugula gure lana da. Konpromezu bat hartu behar dugu berdintasunarekin eta ez du balio bakarrik beraiei lan guztia ustea. Maskulinitatea lantzen ari garen gizonok eskaintzen aldugun erreferentea da hori, ez gara superheroeak baizik eta gauza gure barruan eta gure inguruan aldatzen saiatzen ari garen pertsonak garela. Asko dugu egiteko, gure privilegioak privilegioen inguruan hausnartzeko, gure privilegioen galera zer suposatzen duen ulertzeko eta azken finean berdintasunaren alde joateko, gizonezko bezala. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontra, zu zer ari zara egiten? Nafarroako gobernua, Gobierno de Navarra.